digu. Hori da, bai, Kirol Planeta, bai, Iratzarri Konsultingen asmoa. Ez dakit orain epe motzera, zertan zabiltzaten. Asmoak azaldu dituzue, etorkizunari begira, baina ez dakit momentu honetan zertan ari zareten. Nik uste dut aipatu behar dela, behin lan hauen egin eta gero, saskibaloikoak ere pixka bat gurekin kontaktuan jarri direla, proiektu bat bideratzeko ez, eta guri oso interesgarri ditu zaigu ez bakarrik futbola jorratzea, baizik eta beste kiroletan sartzea ere, eta ia lehenengo kontaktuak hasi dira saskibaloiarekin hasteko eta oso gustora daude. Kontaktuak Bizkaian leheneko ikilik erranduen bezala, batez ere elkarten bitartez egingo dituzue segurunik, pentsatzen dut? Bai, hasier komentatzen duen proiektu horretan eskolen bitartez, ikastolen bitartez egingo dugu, Bizkaiko Saskibaloi Federazioak eskatuta, eta egia da hor, batez ere Bizkaian hasi garela pixkat lan egiten, hortxe, bat egin dutelako guk egiten genuen hausnarketa horrekin, ez? Eta azken batean proiektu honetan adibidez Totoan sartu da Txorierriko Euskara Elkarteen Federazio moduko bat. Mankomunitatea bera ere, eta baita ere laguntza asko eman digu Foru Aldundiak, Bizkaiko Foru Aldundiak Euskara Saileko zuzendaritzaren bitartez, buru-belarri sartu da proiektuan eta guretzako importantea izan da, eurek ere arazo hau estrategikotzat hartzea eta bidea luzea izango dana jakinda ere, hortxe preste egoteko laguntzeko, ez? Nik uste eta aipatu behar dugula Jose Angel Iribarrek eman zuen lehenengo urratza, ez da? Bere momentuan urratza eta dirua, jarri zuen iztegi bat egiteko. Hemen usteo jasotzen da. Nik uste, hori izan zela, bera jubilatu izenean, edo, futbol profesionala utzi zuenean, berari egindako omenaldiko diruak, ez ziren gutxi, horretarako bideratu zuen, iztegi bat prestatzeko, eta ze pelota ipatu duzu lehen zuk. Pelotan ere, gazteleraz asko egiten zen. Ez dakit orain hori aldatu den. Bai, eta kirol guztiak erderaz baina euskeratuta ez, edo euskeraz ez, eta gainea hori, unidad didaktikak eta nola bideratu, nola ipatu, hau beste gauza bada, baina lehenengo urratza bezala nik uste iztegiarena izan. Batez ere, lehenbiziko alegina egin da iztegi aldetik. Baita ere, Gipuzkoako Foru Aldundiak hortan komentatu duzuk Gipuzkoako zonalde batean hortan aspalditik dabiltzala, ez da gaurko kontua. Urte desente dira. Eta aldundiak ere hortxe kirol guztietan iztegi batzuk aspaldi argitaratu zituen, behintzat hasierak urrats bezala, ez? Behintzat terminologia aldetik eta kirol guztietan euskarazko, erdarazko esan moldeak, euskaraz nola esaten diren eta iztegiari dagokionez, terminologiari dagokionez lan batekina dagoela, honek noski bertze pauso bat ematen du, hemen lan pedagogiko bat dago. Hemen guk pentsatzen genuen klabea entrenatzailea direla. Azkenean egoera aldatzeko, hor giltza dutenak entrenatzailea dira. Azken batean, direlako saioetan egongo direnak, talde barruan agintea dutenak, kasu egingo diete eurei, eta eurek sartzen badira zirkulo edo proiektu horren barruan, aukera asko ditugu kirola euskalduntzeko, edozein kiroletan, ez? Egia da, material aldetik gabezia handia dagoela, eta zentzu hortan lan asko egin behar dela, baina behin hori gaindituta, ziurazki falta zaien bakarra da, ikasketa horiek euskaraz jasotzea, ez? Eta orduan eurek preste dongo dira, modu normal eta naturalean, euren taldeetan, etorkizuen euskaraz entrenatzeko. Deiba jaso dugu orain, irurentzako, ziortzako ikili da zier, galdakotik kontxik ditu digu, eta berak esan du zorionak eta posit dagoela euskararen alde egin duzuen lanagatik, beraz, eskarrik asko ere kontxi deitzagatik. Galdetu behar nizuena da ere, ez dakit nola gustartzen duzuen, da behar bada batez ere zuretzako da galderako ikili lana eta beste lan hau. Ez dakit, partidua, gora bera, eta ez da osoikoa ere, futbolari bat bere horretan jarraitzen duenean, honelako tirabiretan ikustea. Ziortza komentatu zen bezala, 2008an hasi ginen honekin, eta ni orduan uste du lanpetuago honen bilela, orduan ere jolazten nuen futbolean, baina beste maila batzuetan, arratsaldez entrenatzen, eta alegin handiagoak egiten, zen ere, oraindik ikasketa bukatu gabe, Gasteizen, enpresa bertan martxan ipini genuen,
gainera aholkulariak izan da askotan ibiltzen ginen gora eta bera egun osoan kotxean eta gero gauean, gau partean edo atxalde partean entrenatzera, ez orduan nik uste orain... Hain lasaiago zau, Lasaiago nagoela, nahiz eta jente asko pentsatu oso lanpetuta nagoela, eta egia da, baina orduan lanpetua nenbien, beraz ja, ohitura hartu nuen orduan, gaur errezagoa egiten zaitez, guztiari alik eta hauekien erantzuna ematen. Ja, bukatzen joan behar dugu, baina hor hasier galdera bat egin nahi nizun, zezuek bai ohituta zaudete kirol planinen, edozein kirolen plangintzak edo egiten, baina ez dakit umeekin lan egiten ohituta zaudeten orain arte, edo hor apur bat psikologia eta pedagogia gehiago dago. Bueno, nik berez nire lanbidea hezkuntzan da, eta nik urte asko eman ditut umeekin lanean, eta orduan futbola, nire betiko hobia izan da, eta hezkuntzan lan egin da, eta bilak pixka bat uztartuz, proiektuan sartuta gaudela, erabaki genuen, plan bat jartzen, baina ez da bakarrikan liburu plan bat baizik eta da, ondo bideratzeko plan bat, urte guztiko plangintza estrukturatua, garai bakoitzan zer landu eta saio bakoitzan zer egin, nik uste hori dela guztiz berria, ze hori guain arte ez dut inun topatu, ez futbolean eta ez beste kiroletan. Daukazu saioa, eguneroko saioak, zehatz mehatz zer egin behar dan, eta hori da erraminta bat guain arte etzegoena. Begira. Horixe, erraminta horixe, Itzarri konsultinek eta kirol planinek sortu dutena, liburuak dira, baina bertan, horixe, Hasierrek ederki azaldu duen bezala, prozesu luze batean denbora aldi osorako informazioa eta formazioa dago, interesgarria, kalaz gainera, kirola euskalduntzeko, eskertzen dizuegu, hiruroi, hemen egon izana. Hasier, Realekoa, Real Madriden kontra, tokatzen da. Ze iragarpen egiten duzu? Espero irabaztia, baina, puntua ere ez da txarra. Ez da txarra, ez da txarra. Kiroikili esportin, ez? Bai. Eta, zer? Zapatuan. Ez amamezen da? Bai, amamezen, lortzen dugu hiru puntuak, ze garrantzitsuak izango dira. Ziortza zibol osasunakoa izango zena. Orduan, hiruroi eskerrak, sorteon, eskerrik asko, eta mentxe, liburu hause ere bai.